Euskaldunak ez omen gara oso abilak maite zaitut esaten. Gaurko gure omendua salbuespena izango da orduan. Izan ere, ez da egongo inor Euskal Herrian maite zaitut hainbestetan esan duenik. Programa bereziarekin gatoz oraingoen. Omendu bakarra eta gehienontzat ezaguna. Jose Maria Agirretxe izena entzunda, batzuk agian ez duzue gure protagonista kokatuko. Porrotx entzunda ordea askori irribarre aterako zaizue. Lasartera joango gara gaurko omendua gertutik ezagutzera. Jose Mari Agirretxe. Euskal Herriko familia gehienetan porrotx izenez ezaguna. Gaurkoan Aspanogi elkarteak egin nahi dio omenaldia, minbizia duten aurren eta beren familiengatik egin duen guztiagatik. Beti bezala, berak ez du ezeren susmorik. Gaurko omenaldia berezia izango da. Jose Mari Agirretxe porrotx izango da omendua. Jende askoren haurtzarako parte da zalantzarik gabe, baina kasu honetan egoera berezi batean dauden aurrengatik eta euren familiengatik egindako lana eskertu nahi diote. Hauek dira gaurko omenaldia prestatzen lagundu digutenak. Bitxor Randonegi eta Nekane Lekuona. Aspanogi elkarteko lehendakaria bata eta gizarte laguntzailea bestea. Aspanogi Gipuzkoako haur minbizidunen guraso elkartea da. Eta Jose Marik urte askoan parte hartu izan du beraiek antolatutako ekintzetan. Horregatik beraiek izango dira gaurko omenaldiaren bultzatzaile nagusiak. Da pertsona bat, hainbeste eman duena, behar duela baita ere jendea jakitea zertan ibili den eta zenbat jendeari lagundu dion, ez da? Omenaldi bat merezi du zalantzari gabe, porque nolabait ez da mundua hobeago egiten du. Aiora Zulaika eta Mertxe Rodríguez, Pirritx eta Mari Mototx. Inork baino hobeto ezagutzen dute gaurko protagonista eta baita honek Aspanogikoekin bizi izandako guztia ere. Hainbeste maite zaitut esan da gero, asko maite zaitut bat jasotzea polita delako eta merezi du. Lorea Alberdi eta Nerea Perez, Ane Perezen ama eta aizpa. Ane duela 7 urte hil zen minbiziak jota. Familia osoak harreman estua izan zuen Jose Marirekin Aspanogiren bitartez. Ikusti hainbeste pertsona berari eskertzen demostratu digun dan hori, izango dela beretzako, uste dut oso polita. Haue guztiak dira Jose Mari barrutik hobeto ezagutzen lagunduko diguten konplizeak. Kaixo Jose Mari, hermanos Baitia! Hola Mertxe, hermanos Bihotza! Kaixo! Guazen! Nekane, Bitxor, Aspanogi elkartean izenian, omenaldi bat egin nahi diozue Jose Mariri. Zein da arrazoia? Bueno, Jose Mari beti egonda gurekin, beti egonda Aspanogirekin, gure piratatxoekin, guregatik dana eman du, eta nik uste merezi duela honelako omenaldi bat. Bai, Bitxor? Zalantzari gabe. Bai, Jose Mari nolako gizona da? Jo, daki begietara begiratzen. Eta daki zure honen ateratzen. Mundiala zera, segitu horrela, beti asko maite zaitute esaten du. Guk normalean euskaldunok asko maite zaitut, kostatu birentzago esatzea, berak beti. Beti gaizki dagoen pertsonari mimatzen, bera gerturatzen da, gurasoan gerturatzen da, aiton amonena, beti ze guapa zauden, ze boiazoa zean, ez dakiz zer, beti, bai, honen ateratzen du ez. Bihotzonekoa. Eta, bai, irakaspenak ematen dizkigu. Maitasunez beteko pertsonia. Honek ez da gainolako arazorik besarka da, bi musu bateko. Maitasuna daka, jarixu da, berezkoa gaina. Pertsona maitxagarrisa, bihotza balekua. Bihotza ez zaio bere gorputza hundian kabitzen. Maitagarria. Bizipoza kontagiatzen du beti. Edo zein, Kontaia zuen pixkat, Aspanogi elkarteak zen lan egiten dagoen. Bueno, Aspanogi da haur minbizidunen eta bere familiaren bizitza ahalik eta hobenena izan dadin, saiatzen gea zenbait zerbitzu eskaintzen, ez? Ospitalean daudenean eta ospitaletik kanpo. Azkenean haur minbiziak sekulako eragin egiten du haurrengan eta bere familiko bizitzan, ez? Saiatzen garantzun bat ematen, ez? Guraso elkartea. Hori da, Guraso elkartea. Minbizian kasua, aurren kasuan danean, pixkat impresio gehiago ematen dago, ezta? Eurok aurrek zelan eramaten dute prozesu hori? Nire kasu pertsonalan, nire semea 4 urte zakan, ez? 4 urteekin uste umia handikan ez da konturatzen nolabait ze pasatzen nahi dan, nabaritzen dugu, ahultasun hori, ospitalea juten da, ospitalean denbora luzea bota behar du, kimioa pasatu behar dugu, kimioak ematen duan pal hori,
derrigorrez nabaritxu behar dugu, ez? Nik uste zentzu hortan hobetu eramaten duela, asko zobe. Zeure semiak nola eraman zuen asuntu da? Jo, nik izango nuke oso ondo, bai. Eta zeuk bitxor? Behar da, kanpotikan esan beharko dugu, baina nik usten dut, bai nik eta bai nire emazteak eraman gendula prozesua betxare oso sereno, bai. Eta gaina, nik konbentzimentu banakan nire semiak ateako zela como un tiro, ez da gizarritxio. Behar bada igual, sinistu behar badaukazu, baina bai, banakan konbentzimendu hori. Eta baina ondo, fuerte dago. Ondago, sesena beste, xanu beste, ja askotan petxetzen dit, 14 urtekin. Eta hortik ikasgairik ateratzen da, bitxor? Zalantzari gabe, bai. Bizitza beste modu batean ikusten duzu, batez ere momentuan konturatzen zera, zer dan garrantzitsua, zer ez dan garrantzitsua, edo behar bada, ze puntura arte eguneroko bizitzan izaten dezun amorru aldi horrek tontakisa egetik eta ze puntura arte errelatibizatu behar dezun, ez? Nekane, Jose Mari noiz hasi zen Aspanogikin lanien? Bueno, ematen du urte pilo bat, badia, 2003an. Ekainaren 21ean antolatzen genuen festa bat Errenteriko Landarbason. Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako familiak biltzen ginen, eta urte horretan Gipuzkoari tokatzen zaionez, aukeratzea leku bat eta festa antolatzea. Nahi dugu festa alai bat izatea, ez? Energi positiboa eta aurra behar dute zelaitasuna eta bizipoza. Hasi ginen, jende ezberdinei deitzen, txontxongio taldei, paiasoei danak sekulako presupostoak, klaro. Eta gomentatu genuen zergatik ez dugu deitzen, gari hartan, tako lopirritxe eta porrotxe. Telefonoz deitu genion, eta Jose Mari jarri zen. Esplikatu genion, ze elkarte ginean, ze egiten genuen, eta nola egin behar genuen festa bat, listo horretan, eta, esantzun, bai, ni joan dezaket. Jugo naiz, Kintxo Barrilete, Mertxerekin. Eta nun da, eta ze presupuesto zen bat, ez errez. Detai horrekin ditu nintzen, eta detai hori betirako galituko zaigu. Eta, 150 pertsona ontzien danak zoratzen, aurrak, familiak, sekulako giroa egon zan hor. Eta ordutik hasi zen ospitalera igotzen. Urtean igual 3 alitan, 3 lau alitan. Eta Aspanogiren familikide da, laguna da, eta hor dago beti gurekin. Urtero jarraitu da harremana beraiekin, gaur arte eta gaur egun laguna gea beraiekin. Daukagun harremana da laguna harreman bat. Jose Mari familiko bat bezala, bere emaztea ere, eta eta ekipua ere. Eta umeek nola hartzen dute? Umeek, Aiton Amone, gurasoek, erizainek, medikuek guke bai. Azkenen, ospitalan behar da bizipoza bat. Pasilloetan mediku erizainek, aizu argazki bat porrotx, ez dakiz zer, muxu bat, noseke. Eta dana zoratzen, eta dana galetzen dute, noiz dator porrotx, no? Ez umeak momentu horretan uste astu itzen duela bere egoera. Eta ikusten duzu gaina, umia goruntzatortzen da, eta hori gurasoentzako ere, KitKat eta umia ikustia berriro ere posikan, hori gainean, asaltoka da nik. Da maitatzen dute. Da maitatzen dute asko bai. Aurre indarra ematen die noski, baina gurasoei bai, eta inguruko die bai. Bai. Kargoeta orduan sartuta, eta momentu baten sartzen die hauek eta norperare goruntza tortzen da, gurasoentzako oso posgarritxa da. Bai, botika hor baukete, baina beti esaten dugu umore hona dela botikarik onena, eta Jose Mari esker hori bete egiten da. Berak ere asko jasotze omen du hortik. Horregatik dago maitxasunez beteta? Bai, beti hor dabil, danakin, honi, mamare bit musu, honi, ez dakiz zer guapa zauden, ez dakiz zer. Eta ez da bakarrik ospitalera jun, etxeetara ere jun da. Berakin kontatu dezakezu danerako. Ez dakiz ez esaten. Hori da bere gauza txarra. Zorionez guretzako. Zorionez guretzako, baina zerbait esatekotan, ez ezkoa eske.
Edozein gauza eskatzen diot eta beha jarraitzen du baietz esaten, ez daki ez esaten. Laguntza eman, eta jarraitzu ematen, bai. Hori da bere doai eta gabezi handiena. Esaten ez jakitea. Bueno, gero, beraientzat aurrak pirata dira. Nondik dator guzti hori? Bueno, gu beti deitu izan diegu piratak. Azkenean, hilar hortzen zaie, zapi bat jarri behar dute askotan. Baina daukaten kemena, daukaten indarra, daukaten bizitzeko gogoa, burukatzen ari egunero, eta hor daude ez, abenturak bizitzeko gogoarekin. Eta pertsonai bat ere sortu zuten? Bai. Ane pirata. Bai. Nondik dator hori? Bueno, Ane pirata benetako pertsonaia da. Ane benetan ezagutu genuen guk, izan zen zorion bat ezagutzea, berarekin asko ikasi genuen. 13 urteko neska bat, 5 urte hontzan gaixorik, zoritxarrez hil egin zen, baina lezio asko utzi zituen, eta pozten geha horrelako pertsonai bat egotea, Ane pirata. Azkenen danon espiritua da, esan ez, borrokatu behar dela, horrea jarritu behar dela. Nik usten dut, Ane izan zala inspirazio bat porrotxentzako baita ere. Eta beraiek hola jorratzia gai hau importantea uste duzue? Oso garrantzitsua da. Azken finean, elkartearen zeregin bat da, pixkat, errealitate hau gizarteratzea, ezta? Eta honek dira kanal bat ikaragarria. Eguna argituaz batera, badator ilargia ohera. Ane piratak erakutsi zigun mezu hori ez, eta gero guk kantu bilakatu alizan genuen. Beti energia positiboa zeukan, beti irrifar bat zeukan. Zan neska bat zeukana ikaragarrizkoen jarra barruan. Goizero jeiki eta gauza politetan zentratuko bagina, bizitza askoz koloretsuagoa eta laiagoa izango litzakela. Minutu bat goizero, ditudan gauza onak kontuan, hartzeko 60 segundoan, bizitzari mil esker. Gaur egunik kasu berri badagonean, eta batez ere mutiko txiki badanean, 4 urtekoa, 5 urtekoa, 6 urtekoa, materia hori ematen diozu. Eta ikastetxetan erabiltzen da, zukuten zen ikastetxe batetara, 6 urteko aurra bali maude, nork ezagutzen du Marimoto eta eskerrik asko proiektua, Marimoto txihiak erorizte dionen, danak esan dute, bai, nik ikusi nuen, ez dakiz zer. Anai arredak ere hor daude askotan, anai arrebei nola azaltzen diot gaixori dagoela, ez? Anai edo arreba. Era bada baita ere agertzeko, dauzka zelula txar batzuk, kimiobotik hartu behar du, baina sendatuko da. Dena esplikatzeko era bada. Eta guk ikastetxetan emate ditugunean hitzaldiak materia hori erabiltzen dugu. Esan zuen guztiakin, argi dago merezi dagoela Josemarik omenaldia orduan, ezta? Bai. Zalantzari. Nik hemen dauke bere ispilutxuare bai. Josemarik nire urtetan han ospitalen egin zuen ekitali bat eta eman ziten, ez? Haupa nekane, maite zaitut, ez? Eta egun txarra bali makozu begiratu ispilua jarri eta esan, nekane, hortzaude, venga, segi aurrera. Laguntzen dizu? Bai, laguntzen dit. Bera maite zaitut idatzi zizun hor nekane? Bai. Zeuek ez dakit, berari Josemari sekula esan diozun? Ni bai. Sarritxan, mobidaik egunian da batzen ganean da. Eske ikusten dut esan dut, ostia. Barrutik gertetzen neuri ere, bai. Baina nekane lehen esan duzu, guri eskaldun hori kostatzen zaiguna hitz horiak ibiltzia. Bai. Eta zeuk ez dakit esan diozun sekula. Nik tarteka esan diot, ez zain beste bitxorra bezala, baina tarteka nik esan diotela. Eta idatzita ere bai jarri diot, asko maite zaitut. Baina erakutsi digu esaten, Bai, berak. Erakutsi digu, bai. Irakaspen hori orduan erabiliko dugu omenaldi honien esateko berari. Bai. Maite dozuela. Ez gara moztuko. Ez da? Ez gara lotzatuko. Ez. You keep a lot of secrets, and I keep none. Wish I could. Aiora Zulaika eta Mertxe Rodríguez Josemariren lankideak izan dira azken urteotan. Elkarrekin bizi izan dituzte Aspanogi elkarteko piraten abenturak eta beraiek ere parte hartu nahi dute omenaldi berezi honetan. Aiora eta Mertxe Pirritx eta Marimotots dira. Aiora, Mertxe, Josemareri ez usteko omenaldi bat egingo diogu. Bai. Zer iruditzen zaizue? Merezi ditula omenaldiak eta berak omenaldi askotan parte hartzen du eta bera omentzea gauza polita da. Merezitakoa? Merezitakoa, seguru bai. Zuek ondo ezautzen duzue, Josemari? Bai. Gizon sentibera da? Oso. Bai. Gaina berak esaten du porrotxek gauza asko aportatu dizkiola eta bat izan dela sentiberatasun hori
Josemarik berak izango zuen barnean, baino azaleratzen, ez? Malkoak aterako zaizkio. Aterako zaizkio los dozu? Bai. Porrotxen pertsonaiak eta porrotx pertsonaiak bizitzen ditun gauza guztiak, nolabait Josemaringan ere bere eragina daka. Bera da pertsonaia eta pertsona elkartuen dituena. Hau da, oso porrotx dela, esan genezake. Niretzako berdin da bai porrot eta bai Josemari, osea, beti dago prest dana emateko. Zer gehiago esango zeniateke berari buruz? Buruan zerbait sartzen bazaio eta... Eta argi baldin badauka, bai, area dijoa. Ez da galdi goten, ez da? Ez, eta oso ekintzailea da, eta gabezi bat ikusten badu, hortara dijoa, herrian edo dantokian, ez? Eskuzabala? Oso, bai. Benetan hitz batean eskuzabala dan ematen duen gizon bada. Eskuzabala, eta dan emateko prest, ezer jaso. Osea, ez badu ezer jasotzen ere dan emateko prest hauan hori. Zer ematen dio Josemari, hainbeste jendei laguntzen egotiak? Eskuzabaltasun horrek, bueltan ere jasoko du zerbait? Berezkoa du nik uste dut. Zuk ondo egiten dizunean pertsona bati ez dezu ezer jaso behar gustora sentitzeko. Ni pentsatzen dut hori dala. Zuen ikuskizunak familia osoari zuzenduta daude, baina ikusle oso importantea aurra da. Zer dira aurrak Josemarientzat? Bea, makurtu egiten da, beraien altura jartzen da, eta beraien hizkuntzan hitz egiten die, ez? Bera aurra handi bat da. Orduan oso ondo ulertzen du umearen pentsamendua. Eta aurrek ze ematen dizu zuei? Kriston bizi poza. Batzutan gelditzen dira begirada batekin ez dutela zer esaten, baina ja horrekin nahikoa duzu. Edo ze bezarkadak, ez? Pasada bat da. Zenbat jasotzen da. Horrek asko betetzen dizu, eta asko engantzatzen du, ez? Eta nik uste da Josemari engantzatuta dagoela aurrekin, ez? Badizu, badakizu, zer Paulita zaren zu, dirdirka, zeruan, helikopteroa dirudizu. Aspanogi elkarteak bultzatu du omenaldi hau, asko eman diezulako beraiei. Eta asko jaso degulako. Bai. Beti esate dugu, ze ikasi duguk piratengatik. Gauza asko, urteak betetzea bezain garrantzitsua dela abentura bizitzea. Hoi da, eta tristurak eta pozak goxoagoak diala elkarrekin konpartituta. Urtero egiten ditugu ospitala joten gea, Gabonetan urtero. Bai, udazkenian gero zarautzen, Mobibik eguna. Spirit of my silence, I can hear you, but I'm afraid to be near you, and I don't know. Zarautzen egiten dugu ja 5 urte usten dut egin dugula, Mobibik eguna euren esker, eta gu lan egiten dugu, baina eurek eruaten dabe iza piso guztia. Eta gero Josemari urtean zehar juten da ospitalea. Bisitan, bai. I lost my strength completely. Oh, be near me, tired old mare with the wind in your hair. Eta gero, batzutan deitzen digute, dagoela umen bat, etxean, eta joten gara bizita. Kontua da, Josemari mozorroakin alagabe oso gortukoa da. Ospitalera jundakoan pixkat egoera dramatikoa da, ez? Baina bera saiatzen da, esaten, beira ze talde mediko jatorra daukazuen, lasai, nagore pediatra daukazue, nekanek lagunduko izue, medikuak, erizainak oso jatorrak dira. Ez da bakarrik jun eta saiotxo egin eta umeari tarte hortan ispi bat eman, ez? Baita ere da gurasoekin egon, lasaitu, besarkatu esan, ulertzeitu zula. Horretarako ezina proposagoa da, Josemari. Bai. Minbiziaren prozesuan alaitasuna, irrifarrea, ez da galdu behar. Eta umorea botikarik onena dela. Eta umorea botikarik onena dela. Nik uste dut diala superazioa adibide bat, hirura batera ekipo bezala, eskaini digutela, dakaten dana eta gehiago. Dana eta gehiago. Porrotxek erakutsi dugu elkarteari ez, merezi duela aurrea jarraitzea. Ospitaletan momentu berezi eta politak biziko zenituzten. Baten bat olan badako buruan.
Ban ezautu genunean. Bai. Hane pirata zautu genunean. Marimototx saioa egiten ari ginen, eta geunden, kasu hartan, Porrotx eta Bilok, eta isolamentuan zehon ane. Azaldu ziguten, ez, 16 urte, ane, eta baina adin horrekin nahi dugu sartzea, eta bai, irrikitan dago, eta zuen zai dago, zike bega, sartu. 16 urteko neska dago, eta bera dago zoratzen zuek ezagutzeko, eta maite zaitut abesteko zuekin. Niretzako maite zaitu da euren abestia. Sartu bezain laster, ane, jarri zan zutik, oiean, eserin zan, eta zizan maite zaitut abesten. Eta zan neska bat zeukala, begirada bat, atatzen zitzaion indar guztia bere bi begi horietatik, dugu txunditu eta gutzi gintun. Gero egon ginen berarekin, dantzatzen, abesten berarekin, eta unkitu tatea ginen gela hortatik, tatera bezain laster Porrotxak esan zidan. Marimototx, datorren urtean, mototxak eroriko zaizkizu. Eta nik gelditu nintzen horrela, eta ostras, bai, ingo dugu? Bai, beha oso argi ikusi zuen momentu hortan. Eta egin genuen Azpanoekin eskerrik asko saioa. Bai. Eta, kasua zan, Marimototx minbizia zaukan, mototxik gabe, baina kriston bizitza zaukan. Marimo! Pirri! Zer modu zaudete? Ongi, Marimonongi, eta zu, Marimatraka! Zora biatuta, seguru. Pero, ni gaizarik, baina pozik. Orduan, ondo Marimonongo, bai? Aurre nola hartu zuten aurrea? Aurrek oso ondo. Egia esan, aurrek ez dakate inongo problemaik ezertaz hitz egiteko. Gogoan dut nik nola etortzen zitzaizkigun eta batez ere zuri eskerrak emanez, ze nork ez dauka etxian. Familiar bat, amona, itona, edo bizilaguna. Ama, batzutan. Gelakideak, askotan eskolan, ikastoletan, horako kasu bat zegonean, asko zerrezago egiten zitzaien umei esplikatzea, etxean ere bai. Eta izan zen saio bat eta dizka bat prestatu genula ospitaleko jendearekin, bertako erizainekin, mediko taldearekin, eta diskoko pertsonajea beraie dira, benetazkoa dira. Hanek abestu zuen ere. Hanek ere bai. Gero pertsonaia sortu zenuten, Ane Pirata. Bai. Bera zan, Ane. Bai, beha pirataz jazten zan eta dantzaiten zuen gurekin. Anegatik ikasi zenuten zerbait orduan. Ni txunditu nindun, hain gazte izan da, nola zeukan asumitua bere gaixotasuna, eta nola bizizun berak egunerokotasuna, ez? Bihar hau, eta topera, eta oraina nola bizizun, eta... Kaixo, Marimototx! Kaixo dago, Begira, parkeko laguntzak etorri zaizkizu bisitan. Kaixo! Eta opari bat ekarri dizute. Bai. Benetan! Esan dute, hemen dauden laguntxo guztien partez. Bai, eskerrik asko! Tatan! Kortxoli de Montri! Parkeko lore magikoa! Zu bai zarela magikoa. Zuen abesti oso ezagun baten maite zaitut askotan esaten duzue. Ez dakit egunerakotasunean hitz horiek erabiltzaitu zuen, sarritan. Ni gero eta gehiago. Bai. Bai saiotan, zaleekin, hala sentitzen dezunean momentu horretan, eta bai inguruko familian eta bikotea eta lagunekin, ez? Kostatzen zaizkigun hitza dia, ez da? Euskaldunoi, hori bintzete mit hori badauko. Hala esaten dute. Baina nik gerotako konbentzituago nago hori mitua dala. Bai. Maite zaitut, esanin behar da. Eta gainera, naiz eta pentsatu besteak badakila, esanin behar zaio. Oso ona da. Bai. Eta nork ez du entzun nahi, ez? Maite zaitut. Nork ez du entzun nahi. Erabiltzaitu zu hitz horiek, Jose Mariri izan diozue, aspaldi? Ero sekula? Porras maite zaitut, bai, askotan. Eta Jose Mari maite zaitut. Eta ze guapua zea, eta... Piropoak asko. Baina maite zaitut, bai hori, ez dakit dudatan ikusten zaitut. Bai, nik Jose Mari maite zaitut, hola, behin edo behin esango nion, bai. Igual, omenaldi hau da, igual, momentu hona esateko. Momentu esateko, nora eraman. Argita garbi esango jo behingoan, eta... Oso ondo, gainera asko maite zaitut esan barko dugu. Ez, guk esaten diogu, ilargi iraino eta buelta maite zaitugula. Oso ondo.
Oño! Hombre! No, iziaiz? Ondo da zu, zegoz. Hemen txeba. Ondo. Bai, kafetxo bat hartzea. Iritsi da Jose Marirekin zuzenean hitz egiteko ordua. Horretarako gaurko 3 gonbidatuk lagunduko didate. Mertxek eta Jorak bilera bat egiteko deitu diote Jose Marin. Lasarteko kafetegi batean geratu dira eta ni bitxorrekin azalduko naiz Aspanogirentzat zerbait antolatzen ari garen aitzakian. Beti bezala, kafetegian kamera jarri ditu. Bi eta 3. Eta nik ere kameradun betaurrekoak eramango ditut. Harrituko alda bitxorretani elkarrekin ikusteaz. Eta kasualitatez denok leku berean topo egiteaz. Tranquilizos? Bueno, ez dut. Aurrez getxun harrapatzen. Hau ez zigu edakatu, baina, bueno. Beha behin ja normaltasun batzen sartzen baldin bada. Bai. Suerte. Hoi da, berdin. Toro. Gauza arrarua, gugan agertzea, eta bar, da. Mundu honetan ibilitza dago, eta ze puntur arte konturatu daiteke, Oño! Kaixo? Hombre! Somos artista. Opa, mutriku. No, iziaiz? Ondo da zu, zegoz. Hemen txeba. Ondo. Bai, kafetxo bat hartzea. Horri izan gaitzen. Hombre. Zautzen duzu? Zuait? Gutxaga. Pare gabier ikusi gira. Futbolista. Kaixo, estamos. Futbolista, tío. Kaixo, estamos. Guapo zaude, Eskerrik asko. Ba, kafetxo bat hartzen mazu egin gutere. Bai. Eskatuko dizu. Kafe utza. Gutxa? Bakia. Bakia. Gutxa eta bakia mesedez. Sorpresa arpiarekin izan dut, hambe, irukote, berde beste, nik usten dute, hasi bintzat ondo hasi gala. Beraiek eskaini dute, kafetxo bat nahi dezue xeri, eta bueno, horrek errestu egin du, nolabait, hasiera hortan, tano bateratzia, eta bar, da. Hemen jarriko dizuet, Bale, Zuek, bilera negozioet igual? Pare bat minutu. Oandik ez gara, hasi. Egia esan. Gutita jendiko gozo. Bilera. De kafe. Bai. Behar dugu urrengo ostiralian, ezta? Bai. Realeko pare bat futbolistakin eta umiekin, eta nik, aurkezle moduan ero, erresateatzen da. Nik, urduri bintzartez, pare bat kamiseta, eta bat. Bai, eta hane ongera, eta gero bi futbolista eraman, da nik zuek askotan ingo zen duen hau, baina... Urduri jartzen zer. Urduri nago, ja. Nik ez dakit zela errazionatuko duten, edo? Hemen dakazu profesionala, horrek izango dizu, no? Bai, nolan errazionatzen duten umiak ez dakit pa. Imagina zaio, natural, ez? Futbolista baino natural. Baina zuek askotan egin duzue beraiekin... Bere umia, ospitalean zegoela, aislamentuan. Bai. Piretxo eta bilo bizitaitea. Sartu ginean, hola, maskarakin. Jarri zen oean, gainean, ipurdin jatzak hau Nik da. eramaten ditun askotan, pololoak bihotzakin ipurdin. Orduan, erakusten detenean, hola iten detenean, ikusten zait bihotza. Bai, pizka bat aritu zen semia dardokin tiba blanko egiten, horren ipurdira. Ez da zaila asmatzia, Ez da zaila asmatzen. Eta nola errazionatzen dute umiek olako momentu baten? Uste denetari dagoela, ez? Pizkatu mena bakoitza heldua bezala pertsona bat da, eta orduan egoerak asko esan nahi du. Harrapatzen badu, momentu ahul batian, hasi berritan, eta zira, pizkat sartu berdezu, pizkat pasiotik aso egin da, behiratu, hau sartu daiteken. Askotan ite dugu, igual, gero, pizkanaka metro bat, pun.
Bizkanaka beste bi pauso, venga. Sekula gogorazi emateie, azte zarenean amonakin, etonakin, aitakin. Bai. Ez zu amona magia egiten, hau txan ez eta piroko batzu bota, eta orduan, igual beraren gana zuzenian, azten bazea, behan gana, igual urdurik, baina jazte zea familiak eta, Bakizu, amonekin eta amekin. Endarizi, Amonekin da amekin. Zueri horrek posa emango dizu, ez da? Emango dago, beteko du horrek, ez da? Han zautu genuenean, normale galdetzen dago, nahi du, ez du, zeo. Eta, bai, 16 urte ditut, nahi du, eta bai, zartu. Seguro, baina 16 urtekin nahiko du sartza. Bai, zuizai dago. Zaitu dantatzen. Momentu hortan izan zen, handikatea eta porrotzek esan zidala. Mari mototx, datorren urtean mototxak eroriko zaizkizu. Eta hor sortu zen eskerrik asko. Egun hortan, momentu hortan, beak esan da. Ze ikusi zen duen ba? Ikusi dituen bi izar berira, irribarre bat, zegoen piskatzea berdearen natzian, eta batez ere indarra. Ezagutu genuen momentuan, erabaki genuen eskerrik asko ikuskizuna egitea. Noizen behin etortzen zain, pirata jazten zain, eta pertsonajea gero sortu zen. Ipuin batean, azaldu zen, pertsonaje bezala. Berak ikusi, ipuña eta berak ikusi du. Bai. Han izan, 19 urtekin, aurretik esan zioten euskatekin gazuela. Eta guk ikusizuna egina genuen dizuara bai dena egina genuen, baina zekuten genuen ipuina. Zadugu jarra ginean mitxenduarekin, ipuina egiteko, eta joan ginen etxera bizitan ipuina erakustera. Kontua da, gero ipuinan agertzen dela patakon pirata. Partxe bat, hankapalua, eta bukatzen da, lastima aurpegidekin, ez? Eta hane piratak esate dugu. Aten honen da. Gizon bat, behi bat falta duena, kimi hartzen edana, etxoko dagoena. Zantzarra. Zuze ikusi, zu bat esan dut. Ni kriston pirata ikusi dut. Claro, ipuinan, patakon dana, errealidadean, han ezan. Hane, edo zuen semia, edo zein hau, momentu batean, hasierako kolpian, kasu bat ikusten duzun tokian, azkenean pirata bat dagoelako ez. Guatzen naiz, Inoten Lurrieta joazitzaion ere bizitan, Usalben ere goi bat arra eta laguna ziran, lehen ikan ere. Eta Inoten zitzaion kontatzen, diskoa argitaratu bat zutela, kentzazpidekin, gira ere prestauta zeukatela eta nire zeon lagoela. Eta esan zion Inotek zean, ez nien naiz izango zuen jiran, ez naiz izango hemen. Eta torre zean jasa den jot. Eta bere languzua, eta bere etxeko logelan, gitarrakin elektrikoak eda ditzoten kontzertu bat, bizilagunak. Danak lehiotik behira, mundiz etorren. Azken zioten kontzertu bat bere gelan. Claro, hanekin ikasi genuen, denbora, neurtzen dela, neurtu daitekela autoetan abenturetan. Hanekin sentitzen zuen, hain intenso bizitzen zu guztia, egiten zu guztia, inortu zu gazotasun batetik pasatzen. Baina horti pasatzeak ere, beti ere positibotik izan bat ekartzi dizu. Bueno, martxen guk. Bueno, Jose Mari, placer bat. Epernondi. Bai. Komina paga diri eta... Zeure partez. Placer bat. Nagoxo. Agurtu gea berriro, musuak eman, eta Jose Mari bandikan berriketan zeon. Tenteon gea beste minutu bera bukatu arte, eta oso ondo junda. Jose Mari, orduan aholkua zein da, umiekin nahoneako? Esaten dute haien neurrera jetxi bat duzula, ez? Haien begietara, ez fizikoki, ez? Baina pixan haien, bete zetu pila patata tortilla, ez? Kontua da, umengatik azten zu, gero arte letxuga, tomate, eta zoego Pamplona. Baina hor, kantuan maite zaitut askotan esaten duzu, baina ez dakit egunerokotasunean esaten duzuen. Maite zaitut hitzak. Hori ikasi dugu gure lanean, gure pertsonaiek eman digute. Gure pertsonaiek eman diegu, Perretxe mai mototxek eta porrotxek asko eman digute guri, eta beste gozten artean hori eman digute. Oso guapo zaude, Bari, bibider esan diozu behin, niri baina ez diazuzan, nahi ez nauzu guztan oso guapo, ezta? Oso guapo, eskerrik asko. Bueno, ala. Ondo segi. Agur.
klase bat eman digu, klase magistrala. Galdetu egin berri gabe. Bai. Ene zen jesilik hon inoiz. Osea, ez ezagun galdetu behar. Lorea eta Nerea ama alabak dira. Duela 10 urte pertsona oso berezia joan zitzaien ondotik minbiziaren erruz. Ane, Lorearen alaba eta Nerearen aizpa hain zuzen. Jose Marirekin harreman estua izan zuten garai hartan eta oraindik ere lagun izaten jarraitzen dute. Esperientzia hartatik sortu zuten Pirritx, Porrotx eta Marimototxek Ane pirataren pertsonaia. Lorea eta Nerea. Bueno, Jose Mariri Aspanogi elkarteak omenaldi bat egin nahi dio. Merezitako da uste duzue? Bai. Ematen daben indarra eta dana eurentzako Pirritx eta Porrotx eta baitxa Marimototxekin itzen daben barredana, gurasuak. Da indar bat, deskonektatzeko modu bat eta lasaitasuna ez momentu horretan eta halako situazio zaietan eurekin kontatzia, euren ekintzak, jolasak. Ordaindu ezin eskua. Bai, ez da? Bai. Bueno, orduan omenaldi hau Lorea merezi dabe. Bai, benetan baiet. Lorea, gogoratzen duzu Jose Marik Ane ezagutu zauan eguna? Bai, etorri zanean Jose Mari, berehala jarri zen, hori, maite zaitu eta besten, eta erakutsi niri dantza, nola egiten den dantza. Eta biok hasi ziren dantza, bata hoge gainean, bestia lurrian, eta egon ziren, ez da izen badenpora, bere gauzak esaten eta dantzatzen eta besten. Eta Jose Mari harrituta gelitu omen zan? Bai. Hanen indarrakin, ez da? Bai. Eta egun hartan bertan, pentsatu omen zaudan Jose Marik, Marimototxi, mototxak eroriko zitzaizkiola. Irtetzerakoan gelatikan hori esan zion. Mertze, zure mototzaila. Eta gero, sensibilizatu nahi izan zuten gai honekin, eta uste duzue aurrentzat importantia dela? Gai hauetaz ere hitz egitea, eta ulertzia. Aurrentzat eta gurasoentzat. Errepende esaten dizute, minbizia dauka. Ni lehengotikan esaten eban, ni naiz ama bakarra ume bat daukala minbiziakin zen. Ez dozu ezagutzen. Jutezea plantara da ikusten dozua dana beteta. Orduan, klaro, zu jutezara zenian lehengo aldiz, esaten dozu. Zenbat ume daude gaitzorik. Bizitza gogorra da benetan. Gogorra. Eta askotan igual tokatzen bat horrelako zerbait, involukratzen zea, baina pertsona bat ez daukara inungo erlaziorik hormen biziarekin, hainbeste eman diguaz. Borondate handiko pertsona daude mundu honetan. Aspanogik asko eman digu taldeari, asko eman dio Porrotxi, eta Porrotx asko eman dio, Porrotxek asko eman dio Aspanogiri. Eta Aspanogi, elkartea hor dago? Hor dago, lan handia egiten bai? Lan handia egiten da ere. Familientzako, umientzako, euren esker ere gauza asko lortu dira eta lortuko dira ondiokan. Eta gurasoeri kriston apoiua. Azkenian umia ospitalian dago, lehengotikan ez daki zer daka, gero azte zehaia hitz egiten, baina umiek asko hobeto eruaten dabe gurasoa baino. Euro dira normalian, amatxo ezin negar, ikusiko dozu, ingo dugu beste tratamiento bat eta ikusiko dozu zelako ondo da zu zaudean, arrazoia daukazu nola nago ni hemen negarrez, baina, askotan ezin dozu hau bantau. Jose Mari oso harrituta geletu zan baita Anek zen naturaltasunekin, eraman zuen gaixotasuna eta egoera, ezta? Txiki izan nintzen, eta, klaro, ni 7 urtekin esplikatzen ziatena, esplikauta ere bai, askotan enterau ere, ez da berak esplikau babitxu, ni daukat hau, eta pasatze jata hau, nina gero ematen diate hau, baina ja ondo geratzen iz, eta hoin ondo nau, eta laizter etxera nua, eta igual hilabete bat ikusi gabetea, kartak idatzi amak ekarri, eta baina ondo nau, beste hitzikan ez dago. Ondo nau, eta horrekin geratu. Kasgai edarrak emango zituen dut, ez da? Demazak. Eta berak jakindaia ez dagoela ez ere egiteko, lagunekin, Amaia, Asier eta gaur Gasteizera goiaz, bihar Donostira, bihar nora jungo gea, gelditu gabe. Bazaukan ordu erdi bat ondo zauela, venga, guazen. Momentua bizitzera. Bai. Ze eman dizue Jose Marik urte guzti hauetan? Danetik. Alaitasuna, indarra. Nik uste dut bereziki, nire gurasu eri eta baitxan eri ere bai urte hauetan eskua zabaltzia eta
esatia gu hemen gaude, eta hemen jarraitzuko urte askotan, eta kontau gurekin biadan danerako, ez? Bai. Eta nahi bilizanian eurekin atuatzen eta herriz, bueno, anentzako izan zen, zoragarri ez, hobeto. Aizue, jarrai dezala festak hemen ere! Oizi. Maketu menantzatuko duguta! Maketume tume papa, maketume tume pa, maketume tume papa, maketume tume pa. Dudue, dubea, dudue, dubea, dudue, Zuek nola bizi izan zen duten hori? Pertsonei bat egitea ane pirata. Guretzako izan da gauza poli-politza. Berak ere oso ondo hartu zeban, ze bera gozatu zeban. Han ibilizanean atuatzen eta, bueno, pasatu zeban, zoragarri eta guk ere, ze juten ginen eurekin, eta saltzen gendun, Aspanogiko pultzerak, edo sauana, edo pegatinak, edo hau eta bestia, da ibili ginen urte guztia, esan izan urte guztia ospitalian sartuta, eta handikan etzera, eta analitika, ez dakize, izan zen urte bat zoragarri zen. Urterik onenetarikoa pasau duana gaixorik egonen bitartian. Bai. Ni akordatzen naiz kursalean egon ginala behin umedan, eta familixakuak eta hori aukera hori umedan entzako. Bai, Aspanogiko anibersarizua zen. Mundiala. Eta, pasau zeben danaz, bueno, eta guk ere denok. Portau dira, osea, zoragarri. Baina hanek berak ere asko eman ziren beraiei? Bueno, alakoa zen bera, eta indartsua zen, bihotza haundiza eta zabala zaukan. Eta bizipos haundia zaukala, prozesu zaila pasatzen duan arren. Bai. Berak animatzen zeban deneri. Bai. Bueno, pasada bazan. Nik uste dut etxekoa gaizki beru baten genula bera baino. Bai. Bera geixo animatzen zigula guri, guk berari baino, Eta ospitalian ere, alba zeban, etortezan berri bat edo, bere alajut esan angoko gelara. Azai egon, kimisua hola da, baina, bueno, zaite prekupau, gero ematen dizute medikamento bat, eta, bueno, ikusiko dezu, ez dozu egingo, botak ere ez, esplikatzen zeban. Janin bia dezu, ez pentsau, ez dozula jan biaren. Bere irakaspenak utzi digu, bai Aspanogin, niri pertsonalki, Jose Mariri, ospitaleko medikuei, ez? Beti egon da hor, alaitasuna ematen, bestei laguntzeko prest, esan ez, bueno, itxaropena beti mantendu behar da. Eta unioreko momentu horiek bizitzen, ez? Ane pirata pertsonaia eredu bilakatu da, ume askontzat eta familia askontzat. Eta era berian, ane bilakatu da eredu, ezta? Bai, ikusten dituz ume txikixak eta, bai, ze ane pirata agertu ez dakin nun, eta esaten duzu, Eta Aspanogiko umiak, urte asko eta gero hor jarraitzen duenak, pentsauta, osea, aurrera jarraitzeko eredu. Eredua. Bai. Zuei ilusio ingo izue, horrek ezta? Bai. Pertsonei horrek hor jarraitzia. Bai. Bueno, gure saioak asko maite zaitu dauka izena. Bueno, nabari da Jose Mari maite dozuela. Bai. Esan sekula egin diozu hitz horiekin? Bai. Nik ezakit. Bueno, Jose Mari da, ni lehengotikan, igual agertzezan etzian da, lore. Zelako begia dituz, eta ni jartzen nintzen, gorri. Jose Mari, eta berri do, baina, ze guapa zaude. Jose Marikin oso erreza da, maite zaitut, zen nahi dozu, da esplikazio guztiak egiten dira oso errezak. Oso. Omenaldi hau ere, momentu bat izalike, maite dozuela esateko, ezta? Bila bat. Asko. Eta eskertzeko ere bai geixegi, dan hori. Zer hartuko bela uste duzu omenaldia? Ondo, nik uste dut pozik. Bai. Emozionokoa? Bai. Berak asko eman du Aspanogiri eta gure ordu ere, bazan zeo zer egiteko gurentzat. Bai, nik uste ne baiet. Iala dan, segatuko era. Vale. Iritsi da momentua. Mertxek eta Iorak bigarren bilera baterako deituko diote Jose Mariri. Guk Lasarteko Brigiden plazan itxarongo diegu. Omenaldia bertan izango baita. Plazan dagoeneko kamera jarri ditugu. Jose Mari edozein izkinatatik azaldu daiteke.
Beraz, adibili beharko dugu ustekabean harrapa ez gaitzan. Lehenik eta bain eskerrik asko dan hori etortzearren. Lasarteko Brigida plaza hontan egingo dugu omenaldia, Jose Mariri omenaldia, hain zuzen berak beste hainbat aurrekin batera margotutako mural politonen aurrian. Jose Mari geroxeago etorriko da, Aiorak eta Mertxek ekarriko dute, beste hitzordu bat daukatela uste du berak, eta hoxe izango da aitzakia. Gerturatzen nahi danean, Porrotxez mozorrotutako lagun bat joango da berangana, eta berak ekarriko du plazaren erdira. Izkina hortara iristear daunian, abez batzakuak kantuan egongo zaete, eta gero dantza eta antzerki taldekuak, hainbeste eta hain ondo ensaiatu duzuen koreografia hori, eskainiko diozue. Hainbeste ez, baina hain ondo bai. Bitartian beste danok, egongo eran behian eskutatuta, eta kantua bukatzen danean pasillo bat irekiko dugu, nekane bitxor zuek gerturatuko zarete Jose Maringana, atzetik Aspanogiko lagundanak dauzkazuela. Behin parian jarrita, egin nahi diozuen eskertza hori, egingo diozue. Bitxor, prestauta da, hola? Nik uste honena da naturaltasun esatea da izala. Ez dakau ezer ere prestatuta. Nekanek ez dakit, nik ez behintzat. Bihotzetik atatzen dana. Bihotzetik atatzen dana momentu. Seguru polita izango dela. Bukatzeko, bertsolarien txanda izango da eta azken agurraren txanda. Dano prest, bai? Ia polipolita atatzen dan eta Jose Marik merezi da bezalako omenaldi eder bat ateratzen dan. Animo dan hori. Horren besta jende ikusten dunean, nik uste dut, guri begiratuko digula esan ez... zer da hau, ez? Eta bere begietan abarituko da, unkituko dela, eta irrifarre egingo duela pentsatzen joera. Momentu hori ikusten dut. Nire bai, zatik ez da goituta horrelako omenaldietara. Gordetzeko. Aiatzeatzen diskoaren formatua pizkat. Bikoitza inbar degun, ez? Bai. Kaixo Jose Mari, zer moduz baitia! Hola Mertxe, zer moduz bihotza! Kaixo! Guaze! Ze bigote motxa da jasonek handia, guaze! Koloretako ametsa, dena nagoenean, eta ezin doa kantu, gaua ikusten denean, sartoka zira ega, egiteko gogoa, nire bihotza doaka, ebetzen handoa, eta ekin kantatzora, guztera jantzean, gure sartu eta getzika atzean, izioren guztera, egin zudanean, egietan abegira, hautzen nahi dizutezan. Maite zaitu, pila patata tortilla. Maite zaitu, gira eta buelta maite zaitu. Gira eta buelta maite zaitu. Bueno, Jose Mari, zu badakizu Aspanogiko familiak, Aspanogi osatzen ditugun familia guztiak, bere umeak, zenbat maite zaitugun. Baina garrantzitsua da adieraztia maitasun hori. Eta gaur horretarako etorri geha, Aspanogiko familia batzuk, esatera zenbat maite zaitugun, eskertzera egiten desun guztia guregatik. Eta zuk horrenbeste maite dituzun pirata hoien oroimenez zapitxoa jarriko dizut.
pirata zapitxoa, elegante, elegante. Jose Mari, badakizu zenbat momentu pasatu ditugun, momentu honak, txarrak, daukat ispilu bat, zuk oparitutakoa. Beti zaude guri animatzen ospitaleko langileak, medikuak, ospitaleko jendea, familiak, guztionen embajadore zara, Jose Mari, beti hitz politak esaten zenbat dozun. Bada garaia guk Aspanogiren izenean, piratatxo guztien izenean, esateko eskerrik asko, maite zaitugula, Aspanoiko laguna zarela, Aspanoiko familia zarela, eta beti egongo zarela gurekin. Eta horregatikan, lanoko atera, 1, 2, 3... Asko maite zaitugu! Bueno, omenaldi hau Aspanoiko lagunek egina izan dizue. Bai zuri, bai Aiorari, bai Mertxeri eta bai taldekide guztiei. Hemen daude gainera, zer esan nahiko zeniek. Falling to the ground, I was anxious to be found. You can always go home to the safety of your car. Denon izenean, esan nahi nizuke, orain dela ez asko lagun handi batek, Pablok esan zuen, herrigintzatik jaio ginen, irrigintza nahi gea, eta arrogintza ere egin behar deu, noizian behin, arrotasunez, eta denon izenean esan, arro gaudela, zukin bide hau konpartitzea. Eta guk ere, asko, maite zaitugula. Protagonista zuzea, Jose Mari. Gaur tokatza jatzen. Hau dekau marka, izgabe gelditzu. Ez du izan nahi. Ikuso zuzen balagun etorri dan, Mertxe, Aiora, Bitxor, Nekane, Lorea eta familia, beste hainbat familia. Antzerki eta dantza taldekoak ere bai, abes batzakoak ere bai. Argi dago jendeak maitxe zaitxula, Jose Mari, asko man diezulako beraieri. Beraiek ere baztekit, hau eman nahi izan dizu. Itzi gabe dago. Bueno, bakizue Jose Mari, asko hitz egiten dula, eta lortu badezue gauza bat, itzi gabe duzea, Opa, Jose Mari! Opa! Era bat unkituta. Normalian jartzen du aurretikan askotan porrotz, baina gaur Jose Mari izan da benetan eta buf! Nik espero nun emozionatzea, baina horrela gelditzea itzi gabe, lehenengo aldia ikusten detela itzi gabe. Jasotzaile paper hortan... Ez zintzon sinistu, baina hau benetan ari da pasatzen, nire izan egiten. Ez dira bakarrak zerbait esan nahi zutena, badaude beste lagun batzuk ere, hitz batzuk esango dizkizutenak. Langile eskuzabala, lagunen laguna, ezer eskatu gabe, eman diguzuna, euskararen semea, herritar kutxuna, mundu koloretsu bat, marraztu dezuna, behingo zeu jasozazu, gure maitasuna. Behingo zeu jasozazu, gure maitasuna.
harritzen gaituena, harrituta ta estu, zenbat aldiz erantzu, sorpresaz aurkeztu. Beste mundu berri bat dagola gure esku, sinestaraziz eta laguntzeko prestu. Porrotxik ez duenak zorionik ez du. Porrotxik ez duenak zorionik ez du. Gaur ez toakio mikrua. Nik ez dut porrotxek bezain ondo hitz egiten, baina bueno, gaur nahi tokatzen zait, zuei denoi bihotzez eskerrak ematia. Bihotza bakizu ez zaiola gorputzian kabitzen, eta gaur atea zini dauka. Eta orduan ahotsak eta danak harrapatu izkio. Mila esker denoi, oso politia izan da, eta egia esan merezitako omenaldia jaso porrotxek. ¡Apa, Jose Mari! Gusten dut unkitu egin diola, ikutu egin dugu bere barrua, eta, bueno, azken finean hori izan pixka bat ere helburua, ez da? Ikusi dunean Espainoleko jendea hor gelditu da. Erabat, hor jodu beha. Hor unkitu da guztiz. Sentitzen geha oso, bete degula egin behar gendun zerbait, ez? Jose Mari eskartzeko. Oso polita izan da. Omenaldi izan da gauza txiki handi polit bat. Hoi da. Nik usteet. Lasaitzen denean, telefonu hartuko dau, ole lehenko egunian ikusten garanean, eskertuko dau, daneri, bana, daneri. Ni oso gustoren dago, eta bakite bai goran dauden, edo nunai dauden piratatxo horiek ere harro daudela. Ez zen ez, lan bikaina egin dezuta Espanogi, danon nintzenean eskerrak eman dezuta. Bueno, Jose Mari, ja lasai goz. Indarra berreskuratuta, ez? Oseat, ustuta gatu naiz. Guk esan izan du dugu, guretzako mugarri bat izan dela talde bezala, eta baita pertsona bezala Hispanogiko lagunak ezagutzea, ez? Haiek ezagutu ondoren, beti esan izan du dugu umorea, barre algara bat, txiste bat, hori guztia baino askoz gehiago dela, ez dela jarrera positibo bat, baikor bat, bizipoz hori, ez? Eta orduan, pixkat hori dena jarrera hori eta begirada hori, norbaitekin ikasi badugu hauekin izan da, ez? Ume hauekin, haien zenidekin, elkarte hauek bere txikitasunean oso ondia dira, ez? Eta ezagutzen dituzunean, hori betirako gelditzen da. Bueno, lehen, hitzi gelitu zera eta lagundanek esan diate, sekula zaituztela hola ikusi, isilik. Oso gutxitan, baina bade momentu batzuk, hitzak ere, ez dut esango sobran daudenik, baina ezin duzu. Eta, bueno, begirada batekin nahiko izaten da batzutan, ez, edo irribarre batekin, hane joan zitzaigonean. Euskadei dedikatutako ipuinan ere, eta hoen gogoan dut ere despedidan eman ziguten argazkian hori jartzen zuen, ez? Eskerrik asko Ane, eskerrik asko Espanogi. Erakutsi diguzulako beti dagoela irribarre egiteko motibo bat. Eta hori eskerrik asko.
Hainbestetan maite zaitut esan duenari maite zaitugu entzutea tokatu zaio oraingoan. Gertukoek diotenaren arabera gauza zaila lortu dugu. Jose Mari hitzik gabe ustea. Gaur esandako hitz guztietatik aldiz, Aiorak esandako batzuekin geratuko naiz. Nori ez zaio gustatzen maite zaitut entzutea. Gogoeta horrekin uste zaituztet. Eta bide batez, nik ere, ilargiraino eta buelta maite zaituztet.